zein ekimen azpimarratuko zendukidez, udal gobernuan sartu zarenetik, denbora honetan aurrera eraman dianak edo? Bueno, ekimen o jarrera, igual, geixo azpimarratzean eko biluke. Herritarrekiko dakaun hurbiltasunak, herritarrek keska, zalantza, proposamen, keixa udaletxera ekartzen dituenean egintzen gara aldanda bizkorren erantzun bat emoten, baiezko o eseskoa izan daik erantzuna, baina aldanda bizkorren erantzun bat emoten, eta, ba bueno, nik uste hori herritarrak eskartzen da gauza bat da, porque azken finean, ba bueno, askotan ez urrin ikusten dabe administrazioa, baina, bueno, horri urruntasun hori apurtzia nahi du eta hurbiltasuna sustatuta bultzatu. Eta nik uste, ba, bueno, egunerokotasun nian hori da, ba, herritarrek eskartzen dabeen gai bat. Berba da hori da, bueno, udal gobernuan zako, zeuek esango zendukien ez daugarri xa, hori da, pixka, herritarren ganako erantzun hurbil bat edo azkar bat emotea, hori esango zendukea. Ikusi dugu, ba, batzuk bildurrez, beste batzuk deskonfiantzaz, beste batzuk esaten dozku, baina ez dakit zurekin egon behar nahi zen oez, eta noski baiet, udaletxontako atiak zabalik dare herritar guztien dako, eta hori benetan bizon aldetik azpimarratzeko gai bat da. Orduan atiak zabalik daude edo zen gauzare galdetzeko edo, bueno, osea, eta, bueno, hori... Bueno, orokorrian ez amik, oin arte bintzat, ikusita hasiera zela izan zen, lege aldi izan, tentzino onzan, uskoat, edo berez izan zen, baina gerora esan deke lege aldi izan jarte bintzat nahiko lasai joan dela edo. Izan dira gai batzuk eta tartian egon da gai bat. Nahiko edo oso, bizak. Oso lasai, bai, hiru edipen hori dago oso edo. Ba bai, gozat dira moduan. Bastante lase duia gauzia, bai ikuspegi politikotik eta kudeaketa aldetik bai, egisa da, oin maigaineratuko duzun gaia, ontsa komentauko, baina ikuspegi orokor batetikan, bastante lase duia, eta bueno, eskartzeko gara, benetan. Zubiko eta Santanakaleko muralak ezabatu hostia, herritar batzuk beren desaoztasun edo azerri erakutsi zen edo, horren inguruan, desadoztasun horren inguruan zer irakurketa egiten dago dago armak? Bueno, a ber, lehenengo eta ben, muralen di dagokionez espazio publikoetan, a ber, edozein herritxerrek, edozeinek udaletxe gara etortzen da, eskaera eitzen dau, idatziz, o ahoz, baimen bat eskatzeko, edozein ekintza burutu alizateko, beraiek antolatzen dituzten gaiei dagokionean. Jarrera hori badau, positiboki, hau da, udaletxera etorre, atia jo, baimena eskatu, normalian bide emote jakue eskaera geixen eri, eta dibide bat ipiniko, Patrikia? Ez da kabezoneago bat, ez da, a ber, ez, da, a ber, hori espazio publiko bada, eta baimena eskatu behar duzu. Osea, baina baimena eskatzen baduzu, osea, ba. Kontuan hartuko dugu, eta, a ber, beste gauzetan hola egin genuen. Osea, a ber, hor dakazu hor zubixan, zebrabidea. Eta zebrabidea, ni egon nintzen hori margotzen, orduan, osea, eta hori espazio publiko bat da. Orduan, a ber, ez da, ezetz ezku. Osea, da, hori, etorri, baimena eskatu, eta egongo gara, osea, baina, osea, prinsipioz ez dakago arazorik, osea ez da, hori, ez dugu ez esan eta jazta, osea baina etorri. Erreta guztia berdina gara, bide batzuk, pauso batzuk emon bia dira, baimenak eskatu bia dira, eta horren arabera adosten da, eta dibide, zebra bidea margotu zan moduan, beste gune batzutan be, aukera horri aztertzeko eta elkarrenerako prezgare. Lehenago baimenik eskatu gabe indadaren muralekin, behar gola jokatuko, nahiz bakarrik emendik aurrera, bezik eta aurretik egin. Aztertuko, kasuan kasu, porque azken finean, hor egisa da udal gobernu honen lehengo jarduna izan zala erreixea txukuntzia, eta txukuntzia ikuspegi orokor batetik aztertuta, ez bakarrik puintadak, muralak, grafitiak, ez.
Pankartak, garbiketak, sasi garbiketak, podak, ez? Garbiketa orokor bat, horbe, ba, pare publikoak horbe sartzen dira, orduan horren ari dabe, ba, hartu ziren erabaki batzuk, eh? Baina, bueno, nik uste hot, ba, bueno, poliki-poliki beste buelta bat emoten gabizela eta hori dela gure asmoa, eh? Udal gobernu moduan. Torkizunean nik aurre egun ezak izelan, dagoera, baina torkizunean itxatu da, garbitasunan inguruko udal ordenantza bat aprobatzean, aprobatzeko asmoa zaukala udal gobernuak, ezak izela gai hori. Bai, ez da konkretuki garbiketako ordenantza bat, da zibismoaren ordenantza bat. Eta ordenantza horrek kalie publikoari dagokionez edo zein iarduran regulazio bat suposatzen dau. Hau da, txakurkaken regulazio bat, porque hori be erretar askok baita bai eskatzen dozkuen gauza bat da. Hor sartuko zan, grafitixak, muralak, pintadak, pankartak, edo zein obra kalian indiadania. Ez da bakarrik garbiketara zuzendutako ordenantza batez. Esparru orokorra daka, baina kale publikoaren regulazio gari dagokiona da. Etorkizunean alkarrekinak zer bide egin likela pentsa batzu edo udal gobernuak zela ikusten dago bai. Bai, bueno, azaroan inginuan, asamblea orokorra egisa da, azkenengo bi urtietan ba, erretaren partaidetza ba, beruti joala. Nik uste dut, ba, bueno, pizkata, unarketa orokor bat inoztian ez da alkarrekineko prozesu aurreko legal izan martxan ipin izan, adostasun orokor bat zeuan, nik uste dut anakin pasatzen da moduan, ba, lehenguetan bizkar indarra ukitzen dut, hori ba, denporaren podorioz poliki-poliki berutoia. Pena bat da, orta azken finean, gure asmua, gure gobernuaren asmua, prozesu honekin jarraitzia da, eta bertan zehazten diran proiektuak burutzia eta gauzatzia, eta gehiago esango neuke, legaldi hasieran, legaldiko plan moduan, oinarritzat hartu zan, alkarrekineko prozesutikan eratorritako ekintzak amabi hildo nagusi ziren eta hildo horietan ba, zenbait ekintza zehazte ziren. Hori, udal gobernu horrek honek hartu dau bere legaldiko plangintza moduan. Hor, ekintza mordo bat dare, batzuk ba, martxan dauzenak, beste batzuk hori momentuan geldik darenak, baina edozein momentutan aktibatzeko aukeria dauanak. Edozein herritarrek, gai konkretu batekin, ba, zerbait ekarten emateitzeko asmoa badaka, o interes berez, isi bat, o bueno, horren inguruan lanketa bat eitzia, gure aldetikan esan, atiak zabalik darela, hori martxan ipini alizateko, Alako proiektua garatzeko, bueno, garrantzi berezia eta beste proiektu batzuk garatzeko bai. Beti da eskartzeko harreman hona izatea udal gobernuan eta oposizioko alderdien artean. Momentu honetan harreman hori zuek zela ikusten duzu da? Zelakoa da? Ea txu bildukin udal gobernuan daukan harremana? Ba, egunerokoa ona da. Osea, a ber, batzordian, osea, nire esperientzia, Osea, nire batzordetan eta, ba, harremanak onak dira. Plenuak bebai, gauza asko edo gauza geixa, hau bat ez onartzen dira. Danetik egongo da batzuk, ba, bueno, iritzi desberdina dakau, gai batzutan o beste batzutan, baina orokorrian. Eta edo zein herritarrek, joaten bada, plenuetako aktetara, gai gehienako bat ez onartzen dira. Horrek zer suposatzen da, batzordetako aurretiko lanketa bat. Eta lanketa horren ondorioz, onartzen dira eta adosten dira gaiak eta aho batez onartzen dira. Zein izan da, ez dana aho batez onartu gaia, ba, 2017ko aurrekontu proiektua. Baina niko lezan diot, netako postura politiko bada. Bildu postura politiko, estrategia politiko bat, nire ikuspegitxika. Azken finean, ez ezta boskatzen dabe, erizpide subjetibo batzutan oinarritxuta, niri jarren hornek 2003-2007ko legealdiko jarrerara atzeratzen eratortzen gaitxu, zeren eta esango neuke gabizela elno por elno, zoritxarrez elno por elno, porque emon zeben azalpenetatikan azalpen subjetiboa da. Aurrekontuan ez bozkatzeko arrazi moduan, bueno, planteatu da, lau proposamen egin jakuzela udal gobernuari, eta udal gobernuak lau horretatik bat aukeratu dagoela, osea, onartu dagoela, biziketa garbitzeko lekua egokitzeko kirolde gizan, 3.000 euroko partida batekin,
Eta tartian basuan beste proposamena da berba, pues, dakit, indartxuna sana edo konpromiso gaixen eskatzen zegoen edo, zan energia eta elkarrekineko behar izan larrien egitasmoan, elkarlarien jardutia proposatu dutxue udal gobernuari behar egin duk. Proposamen elkarlanerako proposamen horri, zelaitzik emoen itxasue zentza? Ez da proposamen bat elkarlanerako. Eta gustatuko litzeidak jakitzea erretxarrek, zeintzuk diran, bildukin dako proposamenak. Bat, lehenengo eta behin. Alkartean soldata 30.000 eurotan jaistia. Bueno, zoritxarrez, o zorionez, lau urte honetan, aurrekontu proiektuari dagokionez, berak emendakin partzial hori, ja urtero sartuko da bera. Emendakin hori. Guk ezetxe esaten dut, guk ikusten dugu lako dedikazio esklusibo bat eukidea da bela alkatiak, lehen esaten ginuan herritarrekiko arreta zuzen hori, bermatzeko, eta ba, bueno, herriko gauzak aldanda onduen aurrera erruateko. Horrein ezetxe esan jako. Bigarren gai esate esan, bizikleta garbitzako guneari, bai, esan jako baietz. Beste gehi bat izate esan, frontoiko erekin zarra, zarra berritzeko proiektua martxan ikintzeko 6.000 euro. Esan ginen moduan bilduri, hori eskuntzako, Eusko Jaurlaritzako eskuntzako eskuduntza da. Orduan, berekin hartu enbarretan gare eta denbora gutxi barru, emongo horreri buruzko be erantzuna eta azalpena. Ez da, udaletxeko gai konkretu bat, bai zik eta eskuntzako delegaritzako gai bat. Gero, zeuk komentatzen zinuan, bai energiai buruzko gaiak eta bai ongizateko gaiak elkarlanean lana burutu. Ez da elkarlanean gaiak burutzeko proposamenain, esan da bena da, beraiek gai horrek koordinatzeko lanketa baten. Guk planteatzen duguna da, horixe, elkarlanean gai horrek aurrera eruatia. Berak eskatzen duguna da, koordinazio bat gai horrekiko eruatia. Guk koordinazio bat ez dugu ikusten. Legaldia ziren, planteo jakuen, uda gobernuan sartzia, ba, arlo desberdinak beraien esku guztiz, ez etza eman ziguten. Hoi, ba, koordinazio hori aurrera eruatia, ez dugu ikusten, baina guk esaten du itxauna da, oinarteko moduan, guazen gai horrek elkarlanean aurrera eruatia, baina hori badirudi, ba, ez da beren gustokoa izan. Eta horrek izan dira, azken finean, aurrekontu proiektuari mahai gaineratu dituzuen bildun ekarpenak. Gure lehentasunak hauek dira, eta zure lehentasunak diferentiak dira. Eta hori, ondo dago, osea, talde desberdinak gara, talentasunak desberdinak dauzkagu. Baina, a ber, baina dirua, hau da. Hau da. Faltan bota duzuzuk. Ba, hori, ejertizio hori, bai. Osea, bai, gu hau, guk hau nahi dugu. Edo, hau, gauza hauek nahi dugu. Bale? Baina, eta, ze ez duzun nahi. Ze zaugarri nagusi deuzka aurrekontuak edo, ze zango zentuki orokorrian aurrekontuak edo, gero sartuko gara pixkatien, ze inbertsio ingo da, eta bai, Patrizia kondo esaten dagoen moduan, ez, lehen gota behin, oinarri-oinarrikua mantendu dugu, hau da, estruktura ulertzeko laguntzak, diru laguntza maila, hori mantendu dugu, bai aurrek urtian eta bai aurtengo urtian bebai. Egisada, aurreko urtiak inalderatuta, margen haundizioa dakaula inbertsioeri dagokionean. Zeren eta aurreko urtian, 45.000 eurotako partida bat zegoen inbertsioetarako, oinguan dakau, 147.000 euro. Bikoiztu baino gehiztua behin du. Eta horrek, estruktura eta diru laguntza, oinarri hori mantentzetik aparte, beste pauso bat emotera aukera emondosko. Bai bildu egon, bai zo egon, o bai PNV egon, zora luzeko udaletxe pobreia da. Gauzat dira moduan, gauzat dira moduan. Gudako sarrera eta gaztuekin, inbertsioetarako margena txikixa da. Orduan, zehose keitxua o inbertsio potente bat, enbiar bou, bai o bai beti prestamo bat eskatu dio. Baina, klaro, ez duguna nahi da prestamo bat eskatu araligera esaten da moduan zorpetze maila igotzeko. Ez, evoluzioa beru doia zorpetze maila dago kionez.
baina indioguna da, ba, ikuspegi ekonomiko batetik, ba, ondo kudeatu, dakagun zen, baliabide eskazak. Zaleke, irigintza eta azpiegitura lanetara bideratutako partidak izango dira nagusia. Nagusiena, 80.000 eurokoa gabolatxe eta kalonke kalietan irisgarritasuna hobetzeko lanetara bideratuko da. Kontrazeki eksuak zein izango dian ikale horretan egingo dira lan? Lehentasun emontako, kale horri zar berretziari eta irisgarritasuna kontutan eukitza, ba hemen, Zubinagus izan Santanan kale barren egin dan moduan, egingo da espaloia eta kalea berdinu, plataforma unika esate jakona. Orduan hori da, esan digun, urren urtera begira, irigintzaletik daukaun obrarek nagusiena. Ez bakarrik Gabolatxeko kalean, baizik eta Kalonje, bat, bi eta hiru portale dibe, irisgarritasuna bermatuko zaie, gaur egunean eskilara desberdinak dare, portal horietara helduan izateko, eskila horrek kenduko dira, eta rampa batzuk, arrapala batzuk ipiniko dira, ba, irisgarritasuna portale horretara bermatu izateko. Bueno, beste partida garantzitsu bat, 70.000 eurokoa, azpiegitura urbanoa mantentze lanetara bideratuko da. Hor zehazki, bueno, esan duzu dugu udal gobernuan lehentasunetako bat badala, ba, bai, pues, esan dugu azpiegitura urbanoa hori da. Egoera honia mantentzia eta bar, hor zertan inbertituko da zehazki. Ikusi, ba, hemen partidarik importantienetariko bat da aur jolasak, herriko parke desberdinetako aur jolasak zaharberritzia. Eskaera logikoa eta normala, guraso eta aurren aldetikan mai gaineratutakoa, azken finean, ba, bueno, ja, denbora batoiaz, ba, parkiak ja, bastante sarkituta gelditzu dirala, orduan, ba, bueno, udal gobernuak ikusi hori beharrezkoa dela, eta hortan, apostu garbi bat egiten dugu, ba, horrek zaharberritzeko eta egokitzeko. Badago beste partida bat, landa garapenera bideratuko dena, 58.000 euro, hor, ba, partida nagusia agarre baserrirako bidea konpontzi izango da. Eta gero badago beste atal bat, horren barruan 10.000 euro mendigaina balioan jartzeko bideratuko gana. Mendigainan inguruko proiektua zela da momentu honetan. Bai, bueno, lehenengo eta bai, aurkurtetiko landa garapeneko partidako inbertsioet ekin alderatuta, bikoiztin du, aurreko urtean 93.000 euro zeren, oinguan 48.000 euro dare, ba, bintzat rekuperatzen du, hori inbertsio maila, landa garapenari dagokionez, beti basarritxaren aldetikan, ba, bide konponketa izan da, urtietan izan da eskaera, eta ba, udalak planin bat daka, eta urtetik urtera, ba, lan hauek burutzen dau, gune desberdinetan, ez da? Hori da, bat, bigarrenik, mendigainekua, poste naiz hori galdera ditut hori, porque azken zinean, bai, benetan, udal gobernu honen apostuetako bat, apostu estrategikoetako bat izango da mendigaina balorean jarri. Aurten, salto kualitatibo eta kuantitatibo handi bat emoten dugu, zeren eta aurrek urtietan 2.500 eurotako ekarpena egiten ginuan, hiru udalerri izen artean, Elgoibar, Bergara eta Soraluze, aurten, Soraluzeko udalak 2.500 euro hortatikan 10.000 da pasatzen dau, eta gure asmoa da goiko mendigaina, Karakatiruko utzeta mendigaina, balioan jartzia. Balioan jartzia zerekin, ba bueno, aurrek urtean adibidez, Gizaburuagako lursai eros izan, erosita horrek aukere monzoskun bertan induzketa keitzeko, induzketa horrek esira namaitzu eta aurten urtean jarraipena emongo txau induzketa horrei, gure armua bebai da horrek elementu megalitiko horrek balioan jartzia, eta ez bakarrik hori, baizik eta beste 9.500 eurotako diru partida bat bebai dau lurrak erosten joateko. Udal gobernuaren asmoa da mendigaineko ba, lursail desberdinak erosten joatia, alde batetik esku pribatuetatik publikoetara pasatzeko, eta ba, bueno, horri babes neurri bat emon ahal izateko zeren eta, ba, bueno, asko maitxe dut dano Soraluze, baina esan digun gunerik politxena zein dan, ba, mendigaineko gunia dala. Orduan, benetan, apostu garrantzitsu bat egin bio udal gobernuaren aldetik hori balorean jartzeko, sustatzeko eta bultzatzeko. Bueno, inbertsioetan atal importante bat edukiko dena hezkuntza proiektua da. Bueno, bere barruan hezkuntza proiektu bat euskal beste proiektu gehiago hobe. Hezkuntza proiektuan
Hezkuntza proiektua inbertsioetan egitzeko arrazoia zein izan da pixko bat? Bueno, hor lehenengo eta behin, 54.000 eurotako partida hori nik bi partidatan ba, zatitxuko neuke. Bat, 24.000 eurotako partida bat da, urtxintxan bitxartez koordinatzaia kontratatzeko urte guztian, proiektu hau dinamizatzeko eta bultzatuta sustatu alizateko, eta gero beste 24.000 euro izango da ja proiektu zehatzetan bideratzeko. Herri partaidetza prozesu horren ondorioz, ba, hor hezkuntzako eragileek adosten dituen proiektueri bide emoteko beste 24.000 eurotako partida bat egongo da. Hor, osea, hor dago akzio pilo bat eta gero talde barnean aukeratu behar dute, osea, zeinek dira garrantzitsuenak. Eta orduan, aukeratu eta gero, ba, bueno, aurrera eramatea, eramateko. Orduan, aurrera eramateko, diru ba, bueno, beste partida asko daren, baina beste bat garrantzitsua da Ludoteka eta Gaztelekuari dagokizuna. 45.000 euro bideratuko dira. Bueno, badakigu eta aurretik emango zu horretarri aldaketa batzuk egongo diala. Beste beste kiroldegi gaina Gaztelekua izatera bideratuko da azkenean, egon da garai baten ba, kiroldegi gainak inzak egin eta bar. Bueno, eta horretara bideratuko da, baina bueno, Ludoteka eta Gaztelekuan egingo dian aldaketen inguruan, ze esango zenduki, 2017an, ez bada hori asmo garantzitsu bat ez. Gure ustez, lekuan nahiko ona da, ba hori Gazteleku bat eukitzea. Eta bueno, hori inbertsio bat behar da, bai. baina bueno, gure ustez inbertsioa hori justifikatuta da. Uh-huh. Eta bueno, eta posibilitate asko ematen dute, osea, gaztientzat be bai, osea, hor da kasu ba, ez bakarrik lekua, baina baita ere terrazia eta bueno, egin aldozu ba gauzak bai barruan, baina baita ere kanpoan, osea, inbertsio importantea da, baina gure ustez zora luzen beharrezkoa da. Zeo ukitzia, ba hori gazteiantzak, gaztientzako eta gurentzako. Bueno, azken aurreko hastian egin duen azkenengo lan eri dagokionez, 14.000 eurotako partida bat zeuan futbol zelaiko aldageletako estalpea sarberritzeko, 14.000 horrek ja burutu dira lanak aurreko hastian, eta bueno, ba, ikusten danez urte hasiera eratik ja martxan dare lanak. Sondo. Azken erako lagadu gai bat, bueno, ez dauka, ez dauka horreko puntuekin, bueno, zer ikusia badauka, bat ez errixakien eta errixan egoerakin eta bat, eta da egoera sozioekonomikoan inguruan, bentsa dugu bat interesgarri zizien dekela atal bantaz berbaitia udal gobernuakin, bestea beste udal gobernuera aurkeztu zinaten jende, uste da, atal garrantzitsua zen enplegu bat ekonomiari da dutxena. Azken hilabetietan jakin dugu Pascual Txurruka lantegia hartzeko duen lehiaketan sartu dela, baita beste lantegi bat beba, garda, bueno, maltzara bidean dagoen eta bar. Bueno, horrek kezka sortu dugu berrixan. Horren inguruan, bueno, zoa luzen egoera sozioekonomikoaz ze irakurketa egiten dugu dudan gobernuak. Jakin dago, ba, datuak erakusten dugu, Gipuzkoako herririk ba, esan daigun terra datuena edo egoera okerrenian dagoen netako bat dala gintzat. Datuak oso txarra dira, oso dira moduan. Eta hori mai gaineratu dira da, eta hau da gobernuak oszintera. Orduan, zoritxarrez, beste notizia bat beuki du, Pascual Txurrukan kasu, ez da? Eta benetan, ba, bueno, jugata mapiku langile, ba, zoritxarrez kalera, kalian gelditzen dira. Kontuten eukibio, eskuduntza, zuzena, kai ekonomiku eridago kionez, eta bereziki zerari langabeziari dagokionez lanbideena da, ez da na udaletxekua, baina horrek ez dago esan nahi lanketarik ez da nela. Ez udaletxe aldetik zuzenian, baina bai DBGesan bitxartez. Azken finean DBGesa Debabarreneko garapen ekonomiko agentzia da, eta kontutan eukitxa, azken finean, ez horrela luze bakarrikan, zeren eta Eibar B langabezita zari dagokionez Gipuzkoako udalerri langabezita saltuena dakanez,
ba, eskatu zan, DBGESan mailan, ba, horreri dagokionez lanketa berezi bat eitxia. Gauza konkretu bat, moten da zora luzen, langabezi tasa handixa dakau, immigrazio tasa handixa dakau, formazio gutxi dakan persona be maila oso handixa dakau, faktore desberdinak batzen dira. Udal moduan guk bakarrikan egoerari buelta da ezinezkoa buelta emotia. Horregatik, beste aliantza batzuk lortzen dauz, bai DBGESan bitartez, eta nola ez ba, bai Gipuzkoako Foru Aldundia eta bai Eusko Jaurlaritza implikatuak dira egoera honi buelta emoten, zen eta guk gure baliabide urriekin eta gai batzutan guz gara eskuduntza daukanak, udalerrita gaindiko erakundeen babesa eta implikazioa bai beharrezkoa da. Lanbide bitxartez egisa da, bai Eibar eta Soraluzeri plus bat laguntza moten dozkuela, ba, bueno, kontratazio hori dago kionez, ez? Baina kontratazioak hiru bosti hilabetekoak dira eta horrek ba, puntualak dira eta egoera ez da, egoera ere istotxe bolita moten. Egin baren bentsatzeko alitzake, baina egoera txarrian egon da, pues, kanpotik bai aldunditik edo jaurlaritzatik edo beste ba, estamentu batzuetatik pues laguntza gisa jaso beharko litzakela. Eta harremanak daude eta hor gaude, baina bueno, baina egoera ekonomikoa da hemen txarra da. Hor gaude, baina bueno, a ber, ikusiko dugu. Azkete, kondo esatzen dabe moduan, beste erakunde batzukin, ba, kudeaketa lanetan gabiltza, horrek, ba, bueno, denpora bat bihar izaten dau, gero emaitzak ikusi ahal izateko, orduan, ba, bueno, aber, epe motxera emaitza horrek ikusteko gai garan, eta bueno, pizkat poliki-poliki egoera honi buelta emon, Dana dela, ez terresa, eta, bueno, guk nahiko ginuan beste, ba, udalan aldetikan, ba, ezin izan dugu egin, baina, bueno, hor gabiz, porque azken finean guk bakarrikan, honeri buelta honi oso zaila den motia. Bueno, ba, gorko zanek ino maitxuko dugu. Ez tala gutxi, karek asko. Gure helburua izan da, herritarreri urreratzea informazio bat, ba, udalan jardunan inguruan, eta bat ez aurtengo aurrekontuen inguruan, uste du gai batzuk behintzat landu ditugu. Eskerrik asko eta urtean zehar izango aukera berri dela bateko. Eskerrak zuen, zer ez ba.